Miluzeko eta bizitzako ibaia. Miluzeko ibaia? Bai, Miluzeko ibaian, hemen filosofiko gatoz, entzun. Eta lehiak eta garriz gatoz, datoz gure lehiakideak! Gregorio eta Santi! Aitor eta Irati! Peru eta Naia! Izan da? Banoan edo? Bai. Beste maila batean. Gregorio eta Santi ja performanzak egite. Ikain. Ze moduz? Ondo. Ibaian etorri dira, Miluzeko ibaian da bizitzan. Bueno, momentuz, inora, estoaz, momentuz, 17. saioa gurekin. 17. saioa gurekin, hau pastu, Non daukagu? Errekorra hogei edo. Errekorra hogei edo hortik ibiliko da. Errekorretik gertu. Gure Miluzeko errekorretik gertu. 5.650 euro irabazita. Osondo? Gregorio ja, Frantziatik bidaia nora? Oain, Italiara jongo nahi. Osondo? Italiara. Zein izango litzateke plana? Italian? Jo, ni italiasko gustatzen zait, orduan da asko jatea. Hola, zerbait ikustea, gero edatea. Lo egin da. Eta berriro hasi. Ze planona. Santi, lagundu beharko diozu. Hori bada plana? Bueno. Zure ametxetako bidaia nora litzateke, Santi? Oain ez dakit. Ia nire ametxetako bidaiak indadauzke. Eta igual, Nueva Zelanda berrira edo. Norla bereziki ametxetako izan den bat eta bizitatutako herrialde bat zein izan da? Korea. Bai? Ego. Ametxa gozalezela bagira, iparraldean. Gregorio eta Santi, sorte honon, hortxe gabiltze, saio ederrak egiten, eta Miluze trebeak zaretela erakusten, ia gaur bestarron beste ikusten dugun, hau pastuek. Aitor eta Irati, gure amigarren ez? Iraultza egitera datozen lehiakideak, pozik? Bai. Oso posik. 12. saioan iritsi baita, aldaketan horabait. Horrekin ja, helburu bat bete dugu. Hori da, lasaiago jo. Beste helburu balitzateke esaterako finaltxoa jokatzea. Bai. Ja, txin, diruaren notxa entzuten azgaitezen. Ze hortan, proiekturik edo badugu, dirua irabazizkero, bai? Binai bat. Motxilero gisa. Aizondo. Orduan, 200 eurorekin ere. Motxilero izateko. Tailandera joteko pizkat gehiago igual. Polita ere eta usain zait, motxilero bidaiatzea 108.000 eurorekin. Motxilero eta gero, venga, egarri ostrak eta denotzeko. Nora, motxila hartuta? Tailandiara. Tailandiara. Bai. Bueno. Claro, jaja. Bai, ez da. Jaja, bai. Hortarako dirua behar da, ados beraz. Animo eta sorteo, bikote. Eskerrik asko. Peru eta nahi esan zauzi, Ondo, mentxe. Ongitorri? Peru, nongu bezu? Ni Zarauztarra. Nahi azu? Oi hartzarra. Non batu zarete zuek? Gazteizen. Gazteizen ikasten? Bai. Peru ze ikasten? Ni jarduera fisikoan eta kirolaren zientziak, ibez. Eta ze moduz doa? Ondo. Ondo? Bigarren mailan. Ondo? Bai. Eta nahi azu? Euskal Filologia, lehenengo mailan. Eta? Ondo, bai. Ondo, gustara. Etorkizunean izan zarete Peru soinketakoa eta naia euskarakoa, eta hori da pixka bat asmoa, edo? Bai, izan daiteke. Irakaskuntza, ondo dago. Bai, ondo. Bueno, Peru, afizioen artean, gauza asko? Bai, musika entzutia, kirola tartekare bai... Talde guztok hori? Euskal musika. Euskal musika oroar. Roka, hola. Oso ondo. Anestesia edo Erramun Martikorena. Bai, hoxe, Erramun. Edo biak batera, zergatik. Kirolata zer egitezu? Leheno egiten egun eskualoia, utzi nun, eta bain tarteka Amena barren edo? Bai. Zarautzen talde ona eskualoian, Eskualoi zale mundialak aragu, Naia? Igeriketa o... Oso ondo. Aldatzen juten nahi, Naia, gustatu zaiten naia siesta da, afizioen artean, hori badaukagu, eta zer gehiago? Zer gehiago, naia? Hain dela urte bete arte euskal dantza egiten ditun, musika itziare gustatzen hau, eta launakin hautia, parranda... Baina azken aldean gehiago siesta, ez da? Bai, azken aldean bai. Pijama? Denetik, seguro bandia. Formatu guztietan. Bai. Peru eta nahi, eskerrik asko, etortzi erren, eta ia sortea dagoen, hau pasuek? Aipatu dira motxila kontuak. Zenbat motxila, zaku hau guztia garraiatu alizateko. Gaur Miluzen jokoan, 108.925 euro. Oso ondo. Eta motxila bete txalo iritsitzezigu berriz ere. Maia Bigo Gaztea Asamblea dauka lagunak. Hau pasuek. Ui? Ez. Pentsado tal egin didala. Ruido flauaderak, ez da? Bai, hemen dakot. Hala ere laguntza nagot, nire
teknikari hau da. Bai. Bai, ineski inolan, zuek Horrela ezien ikusten. tabletak eta, bueno. Ondo, basiko gara, guztia prest guk. Gregorio Santi, arrasta lehenengo taula. Busti egiten da. Madalena. Ze ona. Euritakoa? Baino jantzia. Txaparroa edo. Bazkaltzera konbidatzen dugu beti. Ardoa. Vale. Ardoa. Aukeran. Obia. Eztarria. Oskailuan ere aurkitu daiteke. Oskailuan orduan, bazkarietan. Ela. Zerbait? Ura. Ez. Ura. Aitor irati? Izotza. Pero naia? Botilla, zait. Gehienetan urarekin betetzen dugu. Jarra. Pitxarra. Pitxarra, jarra. Osamo! Pitxarra! 70 puntu. Ederto, pitxarretik, zeuentzat. Aitor irati, bigarren taula, zeuek estrainatu, lehenengo arrastoa. Ez duzu bero aurkituko. Izotza. Elurra. Kazkabarra. Txe, bebe. Kaskabarra, venga. Kolore adina zapore ditu. Izoskia. Ona, Izozkia. Smoothie. Gregorio. Bere izena esan eta burbuilak agertu. Zampaina. Zampaina? Koloreak eta Batidua. smoothie bat. Soda edadriak. Edo, alegia... Tonika. Pues, Gaseosa. soda, Sodariak, oroar. edariak. Freskagarriak dira, bai, soda edariak, freskagarriak. Ai, ez ez artistikazioa da. Laro de puntu, Gregorio eta Santi. Generetxean soda edariak esaten dut. Peru eta nahi hirugarren taula daukagu zeuek erantzuten hasi, eta lehenengo arrastoak dio... Tabernetakoek propaganda egiten dute. Gara ardoa. Kamisetak. Pintxopotea. Futbola. Txalon. Altzariak lasaiago bizi dira berekin. Altzariak lasaiago. Zerbait? Pero naia? Portabasos, edalontzia jartzen. Portabasos. Posabaso. Posabaso. Edalontzi posagarria. Soda edalontzia. Basoazpikoa. Eta laro eta puntu, zuentzat. Zondo, Gregorio Santi, atzea, zera. Argi dago, hizkuntzak behar ditugula guk. Ezinbestekoak, hitzak eta behar bezala erabiltzea. Bueno, proba honetan ez, Zuek isilik, ibiltzioka hartu lekua, Gregorio eta Santi. Aitor eta Irati. Animo, Portugaletera lehenbiziko puntuak. Demora. Vale, nire. Pentsatu, Bueno, edo itxaron. Eta orain hasi. Dutxa. Txampua. Bai. Radioa. Irratia. Kaseta. Oso ondo. Oso ondo. Gitararia. Autobusa. Ez. Taxi. Cinema. Bai, ondo. Grabatza. Cinema. Pelikula bat grabatzako txean. Zinema. Autocine. Oso ondo. Autozinean. Musuak eman. Bikotea. Maite minduak. Bai. Rollo. Bai. Zita. Oso ondo hori bai, zita. Oso ondo. Izan duzu sekula alakorik? Baina, baldau autozine. Badau. Bizkaian eta? Getxo ingurutik badau. Bai, getxotik badau. Egon zara irati? Belakok egin zuen pandemian, kontzertu bira bat, autozineetan. Guau. Gai jotzen zuten eta jendea autoz joan eta ikusi. Baina ez duzu, orduan horrek esan nahi du, Xanti, alako zitarik sekula ez, ezta? Bueno, ederto, miluzeri esker, ondo, 70 puntu!
Gero azkenean ez zita, ez pelikula ikusi, oso nahasgarria. Aitor, irati, hartu lekua? Pero naia bestaldean. Eta gu autotik begira, nola bai? Ia? Ia za pelikula datorren, denbora. Nik lehenengo. Txaron, Orain hasi. Loria ureztatu. Urezta gaiua. Oso ondo. Zehatz, mehatz. Kotxia, bozina, volantia. Bai, klaxona, bai. Zebrabidean pasa. Zebrabidean? Zebrabidean oinezkoa eta gidaria zai. Oso ondo. Autozinean begira gu, eta Peru ere bai, pizka bat, esatu, bueno, goza dezadanik ere, nahiak lan egitu den bitartean. Dana, giruro inau pazuek! Bai edo bai Peru, aritu beharra dago, Nahiarekin batera hartu lekua, belauntzarrak bestaldean. Ia ba, denbora. Banatu lanak, eta... Ekin. Galtza? Bai? Galtzamotzak. Ez. Txandala? Ez. Bainadoria. Ez. Leginak. Ez. Kulotea. Bermuda? Ez. Galtza. Galtzak motzak, Beste batzuk? Galtza urdinak. Bai. Bakeroak. Bakeroak, bai. Igela? Zapoa. Txapalburua. Oso, no. Box lehian egiten. Nondoaz? Sidecar? Pedalo batean. Bai. Itxasoan? Bikote bat pedaloan. Ez da bikote. Bi lagun. Bi lagun. Bai, ze hori esagarra zehatz. Momentuz, ez dira bikote. Lagu, geroak. Bai, bikote. Gu bikote bakara, eurek bikote bat ez. Bikote bi persona da. Bai? Bai? Ondo. Bi lagun bikote bat da. Gero bikote bada. Bueno, bikote. Iruroina, oso ondo. Ze orain da, Gregori eta Santi bikote prest eta ez di bikote, claro. Claro? Ez bakizu belauntza linzestu asko da. Gu justu ez. Kalibra ez. Antxoneri familiarteko txisteak asko. Onak. Belauntzari buruzkoak beti honak. Claro, familia terriak. Ja da, nada. Gregorio Santi hieroglifikoak. Hau pasuek lehenengo da, denpora. Gauean entzun ditut. Garra. Bai? Ziak. Bai. Bueno. Bai. Sagarra, lehenengo atala ez dugu behar, garra bai, eta ziak. Lehenengo aldiz musika nota kondo. Aurrekuntza nabarbenak, Piano ikasten ari naiz oain handitan. Solfeo bain dela 2 urte ikasi nun, eta oainena ez pianoa ikasten. Ba, ez da nagaritzen. Bai da, mi sol si re fa la do mi. Bai, baina... Sostenidoak eta bemolak eta. Ja, bai, gero dori re deitxu, Bai, hemen bakizu dena... Dena magnifikatu. Eta Gregorio, momentuz zea besti edo? Ba, momentu zain naiz gauzak oso klasikoa jotzen. Bai. Inork ez gautzen ez dituena beste. Bai, bajeta, re, sol, hasi, re, sol, hori lehenu maiaku da. Hori oso aurreratu da. Bai, ez da. Horrenik izan bada, Ia, hola. Bigarren eroglifikoa bada torten para. Zer topatuko ote dut? Gambian. Topatuko dut Gambian, nik. Bambian. Eta eragiketa egiten dugu Gambian. Oso ondo? Gregorio eta Santiago. Ia. Aitor eta iratik beste gutxienez. Bai, Bai, gaur eroglifikoak oso sorik. Gaur beto. Aitor eta iratik lehenengo denpora. Lan eta lan ari dira. Berdin deak. Bi edeak. Bideak. Berdinez. Lan. Esan zu, hasi irakurten. Berdin bi. Berdinez. Berdinez. Edede. Ez. Lehen esan zu zemat bi. Bide. Berdinez. Zemat e. Bidez. Claro. Berdin hori eragiket hori da moduan erabiltzen dugu eroglifikotan. Da bide eta pluralean edabideak. Gerturatu gara.
Bai, eta talak esan degon die, Bai. bide. Antolatu egin behar gero. Bigarrena, Hau, bai. denpara. Katuak omen dira, Mario, o, no, Rio. Rio? ez. Bario. Asko gara Bario goitzik. Bea, usteotala. Bale, ba. Bao, Mario? katua komen dira. Bi. Bao, pentsa. Mario. Hori, bigarren zatia behar dugu, izena eta bizena, venga. Bao, Bros. Ez, Ez. Mario Bros. Mario Kart, karta. Mario Kart. Mario Kart, kart bai. Bakart iak. Inteligentzia artifiziala ia, pluralan, bakartiak. Mario Bros, Mario Kart, zarete aritu. Ideoketan. Lastima, punturik ez. Perutan aia, eroglifiko batzu beldurtu gara, aurreko ikusita edo ez? Bueno. Ez. Asmatuko ditugu, hau pasuek, lehenengoa denpara. Egan alde egin du, Txantxangorriak. oso ondo. Txantxangorria, naiz. Txanbagoa, eta bi, gorriak, oso ondo. Zanagoa, gelako zapaian. Ez. Bueno, Ez. bueno, txantxangorri bet. Perutan aia, bigarren eroglifikoa denpara. Urrun dago, Ai, ai, Aiti. oso ondo, aiti. Oso ondo. Minaren doinua, eroglifikoetan ai izaten dalako ai, eta bizitarrak inglesez hitz egiten digu, ti, aiti. Oso Ziztatik ondo. esnatu eta C bat hartu. Zondo, naia, 1 puntu, bikote. Zuk iaski gertukoago dituzu sortzez eta markinarrak. Espezie modura, onak. Nivelazo bat. Bai, ezautzen ditugunak onak egia esan, Ondo. Aurrerantzean litekena ordea... Euskaldune guapuek, Bai, izanekuek, dana. Dana. Denak ere ez dira izango, Dana, nik ez dut denak danak. Aurrerantzean gauza arraro xamarrak egiten hasikote diren edo, Bai, herrian ere trafiko seinale nahasgarri xamarrak jarri dizkiete. Honela dio seinaleak, recuerde, eta euskaraz, gorora ezazu. Eta hasiko dira markinarrak orain gororatzen. Ezagik zer den, zehazki hori, baina zuekin gogororatu gara eta bezarka da bat markinara, opazuek. Gorora! Gorora! Gororatzen duzue abestia, noski. Bai. Koreografia ere bai, miluzeko eskua, 1, 2, 3! Bikain! Haupa! Oso ondo! Gregorio eta Xanti, ondo hasi gara, gaur? Bai, a ber. Segi horretan aldela. Lehenbiziko eskua. Treneko gogoetak. Nongo koban aurkituko dituzu marrazki hauek? Pozalagoa, arditurri ekain edo santimamine? Zabeturri ez, esangoa, santimamine edo. Esan, ekainen. Ekain. Zuzen. Esan ekain, esan dugu. Nola du izena, Txillidaren eskultura honek? Zerumugaren goraipamena, zeruko ikuspuntu malgua, ezkutuko hortzimuga edo isladaren muga. Nik uste dela, zerumugaren goraipamena. Erraz esateko ere, Gijonen, ez Oso da. ondo. Kabatzuk? Hirugarrena. Ze herri ez dago sakanako eskualdean? Eratsun, Arruazu, Bakaiku edo Urdiain. Eratxun. Eratxun. Ondo. I letra, bai, Xanti, zuri Euskal Herria zeharkatzea tokatzen zaizu lanagatik eta ez da? Bueno, ez Gipuzkoa erdi bakarrik egiten dut. Ba, jode, Euskal Herria oso ez, Gipuzkoa erdia gogoratuki. Hurrengo galdera, mesedez. Desafinatzeke nazirik gabiz, janika gure lehoi itxura eutxirik. Ona, Ze talderen bertsioa egin du Tiktara taldeak. Oxuan salsa, egan, akelarre, itoiz. Alegia zeinen kantua da, entzun duguna? Zago itoitz. Bueno, la bertsioa zen, Zezenena da tiktakenak egin duna. bai. Ze talderen alegia? Itoiz. Itoitz. Ez egielen profezia, bai. M,
Dana zauzitzen zeu, kontuetu zara? Bueno, ondo, ez da? Galdetu, erantzun, letrak... Zuk atxeden hartu, bizka. Bai. Dana banatu, zaintza, Bai, hau zeure zaintza behiren da. hau, bai, zeure behiren hau. Gregorio Xanti, aurrera. Ze unibertsitatek kudeatzen ditu Pulitzer sariak. Harvard, Columbia, Stanford, Cambridge. Pulitzer, nik esango nuke... Harvard. Columbia. Columbia, venga, Bai, Columbia. Columbia. Ondo. Pulitzerra jasotzeko da zuek, Eta beste bikotei animo, iritsiko da erreboten ematetan. Treneko gogoetak, Gorka Urbizuren tren bat. Oh! Kantatik ateratako zatia. Igual... Ze diskoa, Ja, igual nire gust... Abesti hau. Trena edo tokia. Edo, eske, Etxea edo... etxea zurie, eske, ezin daukeratu. Onak denak. Gregorio Xanti, ze, Ez, zuendik ez. Was a piece of the lost where you felt so wrong. We should have sung. We never do. My heart. Ze ona, belako taldeko zein dira neba arrebak euren artean. Josu Ximun eta Lorene Kane, Chris eta Lander, Josu Ximun eta Chris edo Lander eta Lorene Kane. Dena dira, kideak, baina anai arrebak. Lander eta Lorene Kane, Bai, hori da. Lander eta Lorene Kane. Lander Tolosarra. Bai. Bai, talakain. Etorri irati? Josu Simun eta Lorene Kane. Bilela Beitiatarrak. Bai, bai. Oso ondo. Eta hirugarren bat badute, Lide Mikele izena duena. Aiba. Bai, bai, bai. Te? Etorri irati? Ez. Ez horrenik ez. Nola esaten da ondo orrazutako hilea, baztanen, hile arroa, hile gurutzea, hile ertza edo hile apaindua. Hile gurutzea? Gregorio beste nonbait harrapatu dugu. Gugea, bai. Hile gurutzea. Ilarroa. Esan nahi zune, bai neuk esan. Iritsita, asmatu ondo. Eta? Aurrera ingo du? Bai, aurrera, bai. Baixati! Zer pelikuletako soinu banda entzun dugu. Mamma mia, gauerdi aurretik, Koreli kapitanaren mandolina edo Zorba greziarra. Zorba greziarra. Eta gero platerak. Oso ondo. Jakintasuna. Jota. Toki. Bueno, bazabiltzate. Eustela ez da. Ez? Zerbait? Sí, Eh? A ver, probatuko dugu. Jakina da, ez jakintasuna dela, toki Orbela. Orbela? Bai. Tolosan hori ere? Bai. Ez da hori? Ba, oso antzeko da. Hor da bil, kontua. A ber, hor. Bira, lagungarria. Zein osagai ez dago karbonara saltxan. Esne gaina, guantxalea, arrautza edo gazta. Eta bai, gugea, Zein ez dago. Gugea? Bai, Baxile gaina, ez dago. Sacrilegio. Bai. Errentzat, hori. Ah, bai, Bai. Hoi da. Sarratu ite dira, bai. Ese horrekin. Ustela, ez? Toki ustela izan. Ospela. Jakina da, ez jakintasuna dela, toki ospela. Ospela. Ondo bikote, joan asuntzat. Jakintasuna dela toki ospela. Zonagarria. Ikain. Aitor eta Irati puntutxu batzuk, komodin bat. Arnaz hartu, arnaz agota, haupa, Aitor Irati. Ez da gurea ere. Azteko zein egunetan egiten da Orbiziako azoka? Astelena, asteazkena, ostira, larun bata. Larun bata? Berrebotea. Asteazkena. Oso ondo. Aitor Irati, beste galdera bat. Zenbat neurtzen du Londresko Londonai noria ederrak? 135 metro, 175, 200 280 mar. 220 metro. Berrebotea. 175. Berrebotea. 185. Oso ondo. Te. Aitor Irati, entzun. Hey, I just met you.
This is crazy. Zeitz eskutatu dugu Carly Rae Zeitz esan du Jepsenen Shanti. kantuan. Crazy. Eskerrik asko. My number. Vale. So call me maybe. Oso ondo. Aitor eta Irati, aurrera. Nork idatzi zuen Gailur ekaiztsuak liburua? Marixeli, Emily Bronte, Virginia Woolf, Luisa May Alcott. Emily Bronte. Bronte aiztetako bat. Oso ondo. Ene. Kantatu. Aurrera goaz. Zein da argazkiko zuaitza? Magnolia, zuandorra, gereziondoa, ereinotza. Gereziondoa. Bez? Bai? Ereinotza. Uste Magnolia. Erra. Bai. I. Eta aurrera? Edo, askatu. Ez, oaldiek ez. Aurrera. Nora egiten du Aiora Errenteriak bidaia luzea adore izeneko kantuan? Nire ohera, nire itsasora, nire barnera, nire ilunera. Nire ohera. Zure ohera poetiko hau. Peru naia. Nire barnera. Oso ondo. Badugu askatzeko. Bai, Anariren binu kantarezia moda bestiaren zati bat, gorde dugu. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Bai? Abestuko zuelako. Kantatu, maitatu Tatu eta dantza. Ezin bada ez da gure iraultza. Haupa! Ondo! Peru eta naia, jomo bat, eta bigarren irabazteko aukera ere, bai? Gurean izan den batek kantatua. Ze motatako edukia sortzen du Iñaki Tejedorrek sare sozialetan? Magia, moda, elkarrizketak, sukaldaritza. Magia. Tatxan. Sukaldaritza. Bueno, hor gonbidatu Jose Barriñanoren saioan, baina bai. Entzun! Amar, amalau, 18. Peru naia. 18. 14. Oso ondo. Eta segi, lanean. Euskaltzaindiaren arabera, zer da bidean eta eskean bizi dena bizimodu traketxekoa? Arlotea, zarpaila, likitsa edo piltzarra. Arlotea. Arlotea. Oso ondo. Naiak, badaki, araudanak. Naiak araudanak eta definizio danak. Ondo. Segi ingo dugu, ez da? Bai. Ikusi, eta ikasi! Eta ondo! Entzun. Nola, Peru? Ze hitz ezkutatu dugu, Peru? Entzun. Hobeto, heldu. Zeta? Heldu, komo oinari aldela? Zait, probatu nahi duzuen? Goiztxo, ez? Horrela ba. Mundakako ze olatu da ezaguna surflarien artean? Iparraldeko olatua, haize olatua, suzko olatua edo ezker olatua? Ezker olatua. Oso ondo. Erre? Janus Lesterren ez gaitzala loak harrapatu kantuko letra zati bada. Gurean izan den batek kantatu bat, Jokin Pinatxo. Hemen aritu izan eta nola aritu? Bai, hori da. Iberrekin batera. Ezagunen programan eta irabazle. Peru naia, Janus Lester. Euskal Gorren elkartearen arabera, ze esan nahi du zeinu honek? Aita, ama, izeba edo osaba? Ama. Bai, esku bat, ez da? Ja, horrela. Bai. Bakarra. Bai. Ama ere bakarra dago, eta. Askatu nahi duzu? Ez, aurrera.
Ze humore gile da? Esti Curiel, Mirari Martiarena, Nere Arriola edo Maria Blanco. Nere Arriola. Ez? Esti Curiel. Zumaiarra. Zoragarria esti. Gregorioren ke. Agertu da. Probatu nahi duzu, Bai, a ber. Bai? Gogoratzen altzara, denbora, gelditu eta ametsak piztu ziren. Pizkatola, baina. Totela bezala. Ametsak piztu ziren. Piztu ziren. Oso ondo, markagailuetara goaz, 780 puntu eta bi komodin Gregoriok eta Santik, Aitor Irati 200, komodinik ez, 380 eta komodina Peruk eta Maia. Zein da zuzena? Jakin nahi duguna da, lehenengo, erronda honetan, musikariak dira. Anari, Ane Negeruela, Ane Guria, Aneika Ara, Anita Parker, Ane Zuazu Bizkar, Ane Iturzaeta, Ane Lukin, Ane Legarreta, Ane Santesteban, Ane Barcena. Banda. Ane Lukin. Oso ondo. Nafarra, bai. Anari. Lehen abestu duguta. Anita Parker. Anita Parker. Arrasaten sortutako Electro Swing taldea, bai? Aneika Ara. Aneka, ara. Ane barz, ezakit, nahi zuen esan. Aneika Ara. 2011 sortutako rock taldea. Ondo? Ane Negueruela. Negeruela edo. No geneko ane, bai. Peru naia? Ane Iturzaeta. Informatikaria da, ba. Ane Santesteban, igual. Gregorio bezala xe. Gregorio Xanti, beste bat? Bai. Ane Santesteban. Oso ona. Txirrendularitzan. Hola, tizarbe. Aitor eta Irati bakarrik geratu zarete. Oker bakarra dago? Hiru zuzen? Zebikote? Ane Legarreta. Zuzendari galdako zarra. Aitor Irati, planto egiteko aukera daukazu 60 punturekin. Bai. Ez da horren beste, edo jokatzen Behar zure. ditugu puntuak. Zeuek ikusi, planto egiteko aukera, Ane Guria. Ane Guria. Rapa bezlaria. Eta orain bai. Bat eta bat. Zuazu Bizkar. Bueno, goikoa. Ane Zuazu Bizkar. Barcena zen erantzun zuzena, J. Martina taldeko aiztuak. Barcena tarrak. Lastima! Arriskatu beharra zegoen Aitor Irati, eta bigarren erronda oraindik beste bi erronda daude. Elementu kimikoak dira, hori da jakin nahi duguna. Boroa, bromoa, banadioa, aboro, barioa, borioa, zakutoa, sodioa, orkoroa, bismutoa, berkelioa. Aitor Irati. Sodioa. Na simboloa duena. Bromoa. Halogenoen sailekoa. Barioa. Ikurra du, ba. Aitor Irati. Bismutoa. Ondo. Zakutoa. Ni luzekoa. Zaku edo zorra txikia, kaso honetan. Gregorio Santi. Boroa. Kolore arre iluneko elementua. Aitor Irati. Banadioa. Ondo? Gregorio Santi. Zemat on gelitzen dira? Bi. Ba, berkelia bat. Berkelioa. Azken zuzena Aitor Aukera. Irati, aukera berriz ere taula osatzeko. Orkoroa.
Atzlodia, esan nahi du horrek. Gregorio eta Santi, komodinak dituzue? Komodina, dugu. Ba, venga, komodina. Ba, Borio esan, ba, venga. Borioa zer Hori da, Ema Herrera puntu. Hirugarren errondan. Peru nahi azabek erantzuten hasi, eta oinetako motak dira. Abarka, bota, espartina, katiuska, txapina, txinala, pikina, sandalia, oskia, motina, albertina. Abarka. Zimesteko Euskal Herrian. Bota. Aitor Irati, Katiuska. Ugere zimestekoak. Peru naia, Sandalia. Maleko egan da, Gregorio Santi, Espartina. Horra, elementu kimikoa dirudi, horra esan da. Aitor Irati, Zapina. Etxekoak. Peruta naia, bi onak hiru txarrak. Bai? Peruta naia, Pikina. Maitea edo lazanaren sinonimoa da. Gregorio Santi, Vale, esan. Txinala. Ondo? Aitor Irati asko zuzena, Albertina. Sorterik ez dugu izan ba, Ba, komodina. Gregorio eta Santi. Izenagatik ez, Eh? Izenagatik? Komodina erabili, baina... Ah, bueno, ni esateatiken, baina oskia esango nuke, baina... Bai. Esan edo komodina. Total, Komodina, zer, total. Oskia izeneko denda bat ere. Bai, horretik. Eta ze saltzei dituzen? Zapatak, bai. Ba, oizo da. Ema Herrera puntu, bai, eman puntuak, bai. Markagailuak! Erakustaldia Gregorio Santi 1080 puntu. Aitor eta Irati 280, Peruk eta Naiak. Egiari zor, Aitor eta Irati, zorterik ez duzu izan, Ez Hortxe gaurkoan taula ez. gorobiltzeko 3 aukera eta 3etan kale, iraultza eragin duen bikotea zuena. Hori. Besteak beste, Horrekin Gregorio eta nahiko. Santi, eta beste lobia eten zuelako. Gustora aritu zarete? Bai. Bi saio, dirurik Ondo. ez du irabazi. Bueno, Esperientzia jaso bai? Hori da. Bai, Aitor eta Motxilero Irati? eta diru asko behar, no? Hori, motxilero izateko, Tailandiarako, igual, pixkatu gehiago. Gregorio eta Santiri diru pixka bat, eta... Eskerrik. Eskerrik asko tortzea. Aitor Irati hau patzue! Final erditan, Gregorio eta Santi, eroso. Gaur, zer zaio. Txapinetan, ja, Zaio gaur. Eta, eta perutan, naia, gaur iritsi eta aurrera. Bueno. Oso ondo? Olaktua surfeatuz, Peru? Pozik? Bai, oso. Ahí está. Bueno, pozik bezain erne, orain, sokatira datorreta. Puntu gehiagorekin zerkatu dira besteak. Erantzuten lehenak zuek, beraz, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze arte disiplinatan aritzen da Elena Taberna, altxasuarra. Pintura. Zinema gintzan, ze elementu kimikoren ikurra da D-Y-koa. Paso. Paso, disprosioa. Zein hiritan jaio zen Eki Erremundegi bertsolaria? Iria. Bilbon. Baiona, jarraitu esaera zarra. Agur, bidea luze eta pausoa. Labur. Oso ondo. Ze ez izen ez da ezaguna Miren Narbaiza abeslaria. Anari. Mize, zein musikarik egin zuen ezaguna Aika Mutil, kanta? Paso. Mikel Laboak. 10 orden gutxi badira, ze ordu izango da, ordu erdi barru. 10 Bikain. Zein euskal hiriren izena da latinez Pompaelo. Iruña. Oso ondo. Gipuzkoako ze eskualdetan dago Elgoibar herria. Debagoiena. Debabarrenan. Zein hizkuntzatan du jatorria espageti hitzak? Italiarra. Italiara bai. Nola du izena Julen Gorosabel idazlearen lehen liburuak? Paso. Maite mina, zein da Alemaniako dirua? Euroa. Euroa. 1940 gora, ze urtetan jaio zen Toti Martínez de Lezea? 1900 Esan. Paso. 49, txulapainen bazaude, ze udalerritan zaude?
Bota? Paso. Nafarroa garaian, saskibaloian ze sartu behar da saskitik puntua gehitzeko? Baloia. Baloia, noski. Nork gorpuzten du gaur egun Mirri pailazoa? Bere alabak. Izena? Izena behar dugu, Paso. Katxalin Ansorena da izena, 1860 gora, zenbat metro ditu Lakura mendiak? 1874. 77, zein bi kolore nagusi ditu Zuberoako banderak? Urdina eta txuria. Gorria eta horia, Afrikako ze herrialdetako hiriburua da Windhoek. Paso. Namibia, jarri du abestia, nik ere nahi nuke izan... Ai, bai! Pero eta naia, Ioma, harrapatu gaitu? Zemuz? Ondo. Zemuz milusoko esperientzia, sartu aurrera egin? Bueno, Ondo. mintzat helburuak beteta ez da? Bai. Adaskatik adaskara. Urtsintxa bera bezala xe. Urrengo biluzen, zabekin egoteko? Bai. Partia Zabekate. hartuko? Hau pasoek! Gregorio eta Xanti, azte saioa gaur. Bai? Ai, Amazazpigarrena, Eta berriz ere finalean, zakuaren atzetik seika. Eroriko alda gaur? Espero. Kulako zaparra da, nintzateke, Gaur, jokoan, 108.000, 925 euroko. Diru zaparra da, txalo zaparradak, maila biatik gaur, bertako Apazuek! gaztea zanla da. Jende ona. etxekuei deia gurekin bat egiteko azkarrena sarituko dugu. Matematiketan ondo zu? Leku guztietan daude eta horrelako mehatxuak, ez da? Zuek? Ni gaizki oso. Ni bere garaien ondo ibintzen nintzen, baina... Gaizki ondo bere garaian. Xanti ez, sekula. Ez sekula. Letretako azku gehiago. Bai. Bueno, nik esango nuke hau kultura orokorra be badala. Gregorio Santiz sorteon, zenbaki lehenak. Hau da, bat eta zenbaki berakenduta zatitzailerik ez dutenak. Zenbaki lehenak, rimoak. Lemuzu, Hori da gaur galdetuko duguna, Gregorio Santi, sorteon, zenbaki lehenak dira denbora. 986, bai edo ez? Ez. 19, Bai. 28, Ez. 29, Ez. 51, Bai. 101, Bai. 77, Bai. 79, Bai. Ez. 79, Bai. 84, Ez. 987, Bai. egiaztatu egingo dugu eta jarritako 11kotik 3 akats Hau bai. daude. Hau bada. Hau ez, zati ez da. Hau igual, kenduko dugu. Eta... Estatuko dugu? Bai, ez da, bai. Hiru 3 akats. Orduan, a ber. Hau bazan, ez da? Eta gero zen kaldu dugu. Hau ez da, ez da, esan dugu. Hau ez da. Eta orduan, ez da... Hau kenduko dugu. Hiru behar dut. Bai ez direla, hau ez da, hau ez da. Hau, horrela, eraizatu. Hiru. A ber, Hiru hau bada. akats. Hau bada. Ongi daudenak eta gaizki daudenak aldatzen ari zarete. Bai. Ondo pentsatu, errepaso egin. 29, bada. Orduan kendu behar du ez direnak, ez da? Hau kendu gut, zean, eze, lehen da. Pero eta maika, bide zalpi, Zazpi, hau ez da. Bale, kendu bai. Eunda bat ezin da ez dara ez? Kendaba bada, ez da? Zer bai da. Orduan, bi kendu behar dira. Ba, kendu, irurogeita... Moen da bat kenduko dugu, eta... Emeretzi, Emeretzi, ez bada, hau da. Bueno. Denbora. Mierda. Gregorio Santi. Biren batuketa da 151 denbora. 151. Zakit. Zertan? 151.
Zemuz? Zein dut? Ez. Zenbaki lehenak, galdetzen ari gara. 19 baietz diogu. 29 baietz. 77 baietz. Ondo, batekin eta bere zenbakiarekin, bakarrik, zatikatu aldirenak. 79 bai, baiezko eremuan. Ondo. 987. 0-tik 1000-ra zenbaki lehen altuen hau. Ezezko eremuan 51. Zati 3. 17. 84. Ezezko eremuan. 4, 6, 8. Zatitzeko moduan, haiekin. 986. Zatitzaile guari. 2, 4, 8, 16, 21, 22, 24 eta 248. Pentsatu ezkeu. 28 ezezko eremuan, zuzena da. 2, 4, 7 eta 14. Zati bi 14, hau bakiu. Horrekin ja, eroso. 23 biderriru. 79. Eremuz aldatzen ibili zareten. Bai. Zesan duzu orain? 23 biderriru. Ez etzetik baietzera ekarrita zuzena da. Akatsa hori batetik. Momentu baten ondo jarrita egon dira. Eta zenbaki lehena da 100 bat, bai? 225. Eta urrezko galdera. Hemen zailtasuna zein izan da urduritasunekin eragiketa egitea. Zapatu. Biren batuketa da 151. Zeitxura? Oso txara, behatzi gehi lau 13 da, ja, osea. Ba 84 bazen erantzunaren zati, eta 67 behar genuen, hori da, hau bazue, Gregorio Santi! Baina berrendo, 25 euro gehiago, bai! Ez zuen burua zigortu, Gregorio Santi, segi borrokan, hau